Lazkao Goierri dago kokatuta. Guk Lazkao txikiri buruz hitz egingo dizuegu. Lazkao txiki bederatzi urterekin 1926 urteko maiatzean entzun omen zituen lehen aldiz bertsolariak. Lazkao txiki 1926an jaio eta 1983an hil zen. 1964 urtean ere Tolosan berak irabazi zuen hurrengo Gipuzkoako bertsolari txapelketa, Donostian 1985 urtean. Urteberriko egunez jokatutako Euskal Herriko txapelketa bigarren postuan lortu zuen. Felipe eta Maria, Ignaziaren semeak, Jose Miguel zazpi senideetan azken aurrenekoa zen. Aika mutil jeikia di, argia den miradi.